Ongi etorri segi pelotan txokora, gaur gurekin Paulo Azpiazu, ongi etorri. Eskerrik asko. Paulo Azpiazu ezagutuko duzu batzuk, harri jasotzailea da, fitnessaren munduan ere ezaguna, asko pentsatuko dute, itxuragatik igual euskaraz ez dakila, baina euskaraz bikain egiten du, eta gaurko elkarrizketa euskaraz egingo dugu. Oso ondo pensatzen gata bai. Paul, badakizu, indar mentala esango dugu, superazioaren aditua edo esperientzia handiko persona da, eta gaurkoan goazen pixka bat ezagutzea Paulen, arlo pertsonala edo bera persona nolakoa den, zergatik kamera aurrean askotan ikusten dugu, badakigu nolakoa den, baina goazen pixka bat ezagutzea nolakoa den Paulen egunerokotasuna eta nolakoa den bera benetan. Lehenik eta behin, Paul, 18 urterekin independizatu zinen, bai? Zer gertatu zen Paulen buruan 18 urterekin izateko? Ostras, nik, independizatu egin nahi dut. Bai, nik ustot danon moduan, danok aukidu bizitza nahiko diferentia. Eta onja igual, nik on 29 urte bete ditut. Gainera, urteak aurrera doina ala, ez konturatzen nahi, ez dakatela, respetu geixau urteak arte, baina pixkat, behiratuta bizti atzera, konturatu nahi nire bizitzak historia bat gatela, no? Historia bat egon da atzian, danon moduan, eta nik ustot, inkluso historia hori da norberan identidadia, no? Gura altxorretan sortzen dozkuna identidade hori. Zela urten izan 18 urtekin, ez da igualain normala, no? Normalien jendiak berandu hau urtetzen detxik, o inkluso gaur egunean ikusitxa gauzak zelaren, jende asko da igual gurasoekin bizitzen berandu arte. Pixkat gauzia izan zen, ez dakit igual geixegi behar nahi berroa itxea, baina ni zatez naiz berrakua, bergarar naiz, amama tiak danak bergakoa ditut, da nik dakat akorduak bergan bizin itzala, baina 7 urte bete nitsuanian, derrepente nire gurasuak 7 urtekin nik jadakat akordua hori, junginala naparuara bizitzara, junginan uda batian naparuara, eta nik benak izan oso ondo ze pasatzen zen. Nik esaten nakan namaz 7 urte, baina zaitxik goia ze naparuara bizitzara, eta bergara ze, bergara izan da beti, tia, ikastolia, lagunak, eta ez hori lagaingo batzean, da beste bizi berri bat sortuko. Eta nire gurasuak erosi zeben etxe bat, Azkonan, dala Lizarra alboan dago herri txiki bat. Etxe zar bat eta juntzan nire aman ilusinua zen etxe hori reparatzia eta danok bertan bizitzia, porque nik dakat, anaia dakat zarragoa 2 urtekua, arrebia dakat aiztia urte bete zarragoa, eta gero martxel etorri zen, baina bera berandu. Izan ga familia ugariko familia bat, danok elkarrekin bizitzen etxe horretan. Gauzia pixkat izan zen, azkenian ikustot familia guztien moduan, gora berak auki ditugu, eta nire familia pasau zen hori. Hainbeste izan gabean etxian, hainbeste gastu eta hainbeste historia, nik dakat akordua etxetik jutian egin nebala, denboriakin. Porque ikusten eban, nire gurasuan harremana esala oso ona. Nire gurasuak harremana aukidabe eta nire ustez guri eman dozkue alik eta onduen indabe gauzak, baina nik nire gurasuak ikusten itxuan ezerela ondo. Ezeren ondo, diskusio asko etxian. Eta nagoen pixkat kontatzen denboria, eta 18 urte bete nitxuanian, izan zen komuna manera de nakala guaia independizatzeko. Nire anaia sarrenak 2 urte sakan bebai, bera juntzan Inglaterrara bizitzera, eta nik 18 urtekin, basikamente, estudioak ezin izan ikasten universidadea distantzia, eta izan zen pixkat, amak esan zoztan, zen oso ikastia, eta nik nota honak betiketara ditut, izan nahi nahiko estudiantia, eta hartu neban pixkat opzio hori etxetik behalde itxeko, nahi nebalako, ezagin, nire bizitza pixkat experimentau, da etxetik neneban urtetzia. Nik momentu horretan neneban ikusten, etxeko egoerian ikustot askotan igual geizki garezenian oitxu itxen gabe situazio horretara. Nik oin bizti aurrera gota da ikusten dut, etxetik pixkat como esplota hori nebala. Eta basikamente, 18 urtekin, martxo neban, Getarixara, eta horra sinitzen ja pixkat nire rekorridua de forma como más independiente moduan. Bakarrik independizatu zinen? Hasiera batian nire gurasuak dake Getarixan etxe bat, eta ikasketak universidade distantzia itxen ebanez, nire amak, esan zoztan, nahi bozu Getarixako etxia hartu izu ikasketak bertan etaratzeko zuk lasai, eta hor ikasi, eta gero azterketak eta itxera Iruñara, porque nik ineban universidade distantzia. Iruñara jungo za. Eta hasiera batean hola sinitzen,
ikasketakin, da nik nakan helburu moduan, karrera batarako, eta a distancia neban ciencias medioambientales. Zala karrera bat, nik, 18-17 urtekin, nina neban karrera bat itxe, gutxienez nire ama irakaslia izan da, eta beran mugan nakan eredu moduan, irakaslia, funtzionarixoa nik ustot hortiken karrilatzen baut bizitza nahiko kurioso jungo dala. Mea gisa bebai, hasen izanean hori ikasten da, 2 urten oianean da, zauzek buruan nesatezostan, nebala nahi hori ikastia. Hora, senten izan nahiko xelebre, hori ikasten nesoiala pixkat kudeuta nik alineuta nakan begual bizipenakin. Porque nik be honi da nahi lotu biajau, 14 urtenak anian hasin izalan ere aldaketa fizikoa bebai, porque nik umetanak komplejo asko, fizikoanak, eta niretako betik gimnasioa izan da como un txaleko salvavidas, bebai nik usat etxeko bizipenak aurrera etaratzeko, eta mandozta konfiantza bat umetatik, fizikoa eta bertan inbertitzia denboria. 18 urteekin, Paul, normalean, esaten dugu, etxean gaizki dagoenean, bia eskape bezala lagunak izaten dira, ez? Da zu, en cambio, ez zinen lagunekin bizitzara joan, baizik eta bakarrik, zer bizuten lagunak, edo nola izan zen, nola sentitzen zinen momentu horretan? Ja, hori pixkat atzera botata nik azkenian konturatzen naiz, naizela leku askotan bizitzen, no? Nadi adibidez, 7 urte arte bertan egon nintzen, nik bertako lagunak nitsuan atzian, unitzen Lizarrara, horra sinitzen beste bizipen bat eta beste lagun batzuk nitsuan, eta pixkat fase desberdinetan, eta gero kirolian sartu nitzanean bebai gimnasioan nik konturatu nintzen, hor sortu nebala bizi estilo bat, aurrera etara nebala nere burua igual jendiakin hainbeste dependitzeke. Eta nik ustot, bebai gimnasioan sartziak izan zala asko, ikutsitza bai nere bizitzak hainbeste aldaketa eman zitzuela, porque niri oinik ustot, baina normal, baina egisa da 7 urtekin zure laguna kendu, berrisak sortu. Gimnasioak eman zoztan mentalidade bat bebai, esateko, hostia, nik ustot nere buruakin jokatu bihautela, eta importantiela ni behakitzia ni zaintzen eta nik bizitza antolatzen, igual lagunekin hainbeste dependitzake. Igual izaltzan pixkat bildur hori nakala, berrio pasau jaten zoze berdina, eta beste leku batera eroan bia usten, orduan nik asko ikasi dut umetatik bakarrik ibiltzen, pixkat gauzak nire kontura itxen, eta 18 urtekin enakan sentimentu hori, igual, hostia, kanpora juten naiz, goguanakan, probatzeko. Aipatu zu ikasketak, baina ja bigarren urtean ez dituzte betetzen, gimnasio ere ikututa dakazu, eta noiz erabakitzen zu, nola sortzen da zeratik ikasketak utzi egiten dituzu ez, eta sortzen da, esango dugu, Azpiazu Fitness, pixkanaka. Bai, hori pixkat junda denboriakin, izan da, ez da izan sortu dala ja, izan zen, nik 14 urtekin aldaketa fiziko bat itxia erabakin eban, porque ni fizikokin lehen nintzen oso flakua, oso argala, eta konfiantza falta ondixanakan, nik ustot 14 urtekin konfiantza ondixak ukitzea ez tala erresa. Baina bai nik nakan ere buruakin espioan behiratzen izanian, da ikusten izan oso flako eta nakan komplejo asko fizikoanak. Orduan, entrenatzen hasi nizanian, nire fizikoa lantzen hasi nizanian, horrek eman zoztan, como un plus, ulertoso. Ez dakiz eradetustasun horretik? Ez, nolatan, utzi zenuen pixka eta ikasketak alde batera, eta nola bidatu zen nondik sortu zen Azpiazu Fitness? Gauzia da, nik enebala uste fitnessakin bizitza eta alzanik, ulertoso. Nik nakan hori hobi moduan hartuta, eta nire mentalidadian umetatik zeuan, etxian entzun da, nire ama itxik, lana dala karrera bat etaratzia, lan seguro bat hori da. Karrera bat etaratzia ikasketak unibertsiadien, oso zela soiaz unibertsiadera. Lana izango dala eta dirua unibertsiadia, eta bestia hori dala zure hobixa. Eta inkluso nik betik entzun dut horri kontuz ez eman hainbeste emate jatzue denbora gehiago horri, eta sare denboria galtzen, ulertzen dozu. Orduan nik beti nakan hori buruan, eta betik aukidot bebai komplejo hori, deke honekin ezin nahi zinioiz bizi. Gauzia da, nik ikasketak hasi nizanian, ikasten zozen ebana nahi, jaurra zijaten bebai nazten ere gorputzidan zehoz esaten ebala, tio. Ez que zehoz egin bia nire bizitzakin,
Porque nao, hogeita lau orduan pentsatzen, entrenamentuak, alimentazioa, motivazioa, dakat gogua, beste batzui be erakusteko itxena ona, eta ikasketen 2-3 ordu honek hemen jarritxa hau dana, teorixa hau dana ikastiana, eske da tortura bat. Osa, niako datzen naiz jaikitzen itzala, 18-19 urtekin da, nakan rutina batin da, jaiki, ikasi, zurraia, eskemakin, eta esan como, kitoston. Yeah. Hau dana ikasi bihot, Iruñera jun, asterketa bat igual geizki urtean ni super jodiduta, naho joan daneko 6 hilabetean hau preparatzen, gero suspenditzeko, hori da erakutsi ostena betetxik, no? Asterketak aprobau eta titulo batetan eta horrekin lan bat ingozu. Orduan, gauzia juntzan pixkat evoluzionatzen, 18, 19, 20, 21, gero ikasketak lagatzia erabakineban, amai esan otzan, ama nik ez do nahi unibertsitatera, eta amak esan oztan, bale, ez bozu nahi oso ondo, baina orduan bai junbiako zola ia zure kontura, eta pixu bat bioko zure kontura. Porque nik alkilerra lagatzen dutxut, pixkat ikasten badozu, itxen baldin badozu, berak nahi da bena, bueno, nera amak betikin dau gure etxik, nik ustot onena. Eta berana, nera man buruan dago karrera bat etaratzia, da zuretako bizitzak eman gutxun un futuro bueno. Eta berak indago hori, eta berak hori sinisten dugu, eta nik ustot hori normala, porque norberak askotan... Bere kontzientzia maia, aliketa ondona, nire semearentzako, eta hau da jarretu behar duzun bidea. Duan kaminu asko zabaldu zen, gero ni junitzanian getarixala gaineban, neska bat ezautu neban, hortik junitzan Donostiara bizitzera. Bueno, no, junitzan hori xora bizitzera, junitzan tabernetan lanian, porque nik ikasketak, bai, konturatzeza hori, eta aldozu batxillerra, eta aldozu selektibiadia, karrera bat lagatzen badozu erdizka, nik nakan ez dakit zenbat kreditu initxuan 160 olakon bat, karrera erdisa gutxi gora bera ikasi neban, baina konturatu nintzen, ostia, noia bizi guztia ikasten, indot batxiller, selektibiadia, kunaiz unibertsitatera, eta ez dakat esan. Dakat lo mismo que no hubiera hecho nada. Eta hasi nintzen orduan zein biagot. Eta hasi nintzen tabernetan botatzen kurrikuluna. Eta getarixatik hasi nintzen txokon lanian. Eta horre honetan temporada bat, lanian, kamarero moguan. Eta ikusten eban, pues, la vida real, amak eratoztan apai, laga ikasketak ikusiko zu, gero zedan bizitza reala. Hor ikusten eban, zedan lanitxia, zedan kamarero moguan lanitxia, zedan aukitzia 800 euroko soldata bat, 40 ordu lanian inda kamarero moguan, hori, eta junitzen, pues, batetik bestera, porque lan horrek, konturatzea ez baldin bakazu, diala oso muy volatiles, eta oso konfiantza gutxi ematotxe, porque kontratu bakazu, baina lana gutxi baldin badoia esatotxue martxa, beste batera. Horitzen bueltaka, Getarixa, Orixo, Donosti, taberna mordutan lanian, hori, portero moguan, gero zanen, kamarero moguan ja geixau ezindot, hon txartuko naiz portero moguan, da esaten, portero gustatze jata, porque pixkat demate jat rendimentua nik itxen dote nahi, hain beste ordu entrenatzen jaten, porque hau dana betik alinea hauta, plan, lan itxen dut, baina ni bitxo artean zaindu itxen izan asko, zaindu ikasi, eta orduan, derrepente, gauzi izan zen Kuarentena partian nik gelditzu nitzala, Donostian da bizin itzanian, nik Donostian bizitzia bakarrik oso zaila da, eta baldin badakazu nik kamarero moguan ze soldata ukitzen eban, behatzireun euro, 1000 euroko soldatak nakan geixau. Orduan, ni honitzen, urte askoan pisos kompartidoz zitzen. Nire beste 18 urteko gaztiekin, 25, baina pisos, hori, habitazioak, etxiak txunzizko, pagatzen zinuan 400 euro habitazio bat, eta hori ikusi naban, da nire guen situazio batean, zeo zein biadot, porque hau gola jarraitzen baldin badu, plantuko naiz 40 urtekin, eta hongo naiz berdina. Kamarero moguan, gainan ikusten naban, kamareruak sakela 40 urte, eta esaten, hostia, nik hemendik 20 urtera hola hengo naiz, tu, flako inda, RR inda, pues hori, más jodido es que una pipa. Orduan hor, de repente, piztu jaten 22 bat urtekin kamarero nagoala lanian, esan eban, hostia. Zaitxik gero detaratzen gutxienez, grado superior bat kirolana. Eta ara ingot, gutxienez titulo bat. Porque ni be grado superior, jendeak hori etarako zu, baina erdotxo, etorrekaten un presentimiento, etara gutxienez. Etara eta haber gero polideportibo batian, ere metza izango zen hori. Gutxienez tabernak laga, eta polideportibo batean sala batian, erakusten jendeai ariketak zelain. Osa, niretako hori zan, éxito multiplicau por 1000, eta berdin dozta, emaidazu 800 euro egongo nahi salan egunero 10 ordu, no? Titula batara neban, 2 urte honitzen, grado superiorra hitzen, bitxartean honitzen gabetan da lanian, da entrenatzen da, ni ilusionauta titula lortu neban, eta hasi nintzen justo praktikak itzen lasarten, sala batian. Eta zain, hostia,
azkenean lortu pixkanina dutena, eta esaten duzten, zu jarraitzu praktikak azpi muti honaz, eta ondo itxozulan, eta gero seguramente hemen aukiko zu ordu batzuk. Niretako ordu batzuk, berdin dozta, hastian 15 euro sala batian, gutxenez nire helburua zen gabeko lan alagatzia, tabernak lagatzia. Eta hor derrepente praktiketan eguala, kuarentenia izan zen, 2020, ondela 5 urte. Pasausana da hori, encerrago en su escuela, el mundo se paró, dana gelditzu zen. Orduan nik praktikak genitzuan bukatu. Esan en su escuela, gimnasioan nago dakatak ordua. Gimnasioa itxin bia dugu eta danok etxera, eta nisela etxera, eta praktikak separatzen da. Eta ni idazten en plan irakasle, da zein bia dugu, eta ez dakigu. Eta nivel lanian neuan portero moguan azte bukaretan, diskoteka batean da, venga, ertera, eta ertia, eta gero ginuan esabeko, berau, ni erte, ni hostias, ni plautaun nintzen, ineban transito bat, piso kompartiduetan ja neuan oso kantzauta, bia uneban justo apartamento bat, Donostian, justo Amaran, zala habitazio bat, baina esan dutxut, nire etxia izango zan hau. Esan hau, hemen dakaun lekua, kameran ikusten daun lekua, esan geixau, hor gelditzu nintzen bizitzen urte bete osua, eta zan mai bat, nagan mikroondas bat, lortu nagan plantxa elektriko bat, eta jazta, eta trastuak garbitzen ditzuan komunian. Osa, zan bizitzea moguan, como kotxe batian bizitzea moguan, orduan, niretako bizitako kriston hostixia, sin esperar, osa, de la noche a la mañana, izan zan, nau praktikak itzen, zelako ondo, ja lortu, eta hurrengo gunean etxean, eta ninoan, eta orduan, osa, hemen bizibian ez. Kuarentena rabuzostan habitazio horretan sartuta, eta lehenengo guna ondo, bigarrena bai, hirugarrena bai, lehenengo hastia. Nila lehenengo hastian jaikitzen izan askotan da kristona ansidadia. Lepua etartzen como atetik, sabes? Eta nahiak inberbetan da, pau, zen guzara, ena ondo, ti. Osa, nago habitazioa, baina itxe jata oso gorra, eta lau hemen sartuta. Eta, bueno, lagatzen dutxue kompri eitxe, eta nire dozar gauza. Enakan gainera isa diruik. Zeitzen dut, eta koratzen ez juten itzala, behian dia bat nakan, juten izan, infusioak erostera junga ez. Eta urtezen izan 10 minutu, eta sartu berri du. Gauzak erostera como muy simples, baina nakan hori da, baina neguan oso situazio oso gorra izan jaten hori. Oso gorra, porque esan, nik ustean izan, gainera esaten, no, egongo bat 2 aste, 3 aste, eta no, la cuarentena s'alarga. Eta ni me cago en la hostia, s'alarga zenba denpora. Eta ni izan zen kartzela batean egotia mugan, eta nik nire buruak inbe, eneban azeptatzen nire buruai esatia ez dozu entrenauko. Ni behor jarri nintzen, eta esan eban, zein got egun honetan, gainera eskestak izan bukatu ean, zeo zein behar, nik formua behan nire bizitzai, eta gato goetala guardu. Eta ineban kalendarixo bat, eta jarri neban hor kalendarixo bat dana egunak, eta juten nintzen ekiza itxan. Eta ez da, bueno, astelenetan ningot flexinuak. Aste hartan ingo sentadiak, porque konturatu nintzen, kirolak emate sostala adrenalina punto bat eta endorfinak sortze sostala, eta habitazioan akan ansiade punto hori bajatu itxajatela. Gutxenez seguneko ordu betian. Ulertza oso? Eta hola zinitzan hor bizizan neban esperientzia bat, nun konturatu nintzen, niretako, beste batzun dako iguala ez zain beste, baina izan aprendizaje oso ondisa. Oso ondisa konturatu nintzen, hori, zedan dirubarik egotia, zedan 400 euroken hilabetia pasatzia, eta erostia dana, en plan, ikuten izan supermerkaura diara, itxoin zenaban atzaldeko saspirak ziala, oi asko erostenaban ofertetakua, juten izan, eta itxoin zenaban, como a las bandejas familiares en oferta, eta erosi itxenaban, eso estan lotzaik behematen, porque neban hain en supervivencia. Vivencia eta kalkulatuta gasto guztiak ahorroa. Supermerkauen zeban tipiak esaten ostan, tienes pollo en oferta, eta sí, eta juten izan da erosi itxenaban. Eta dana nakan espinakak erostenaban, arrautzak erostenaban, kaja bat egun batean, gero konturatzen nintzen ustelduta zerela arrautzak eta bebai geixori jarri nintzen hor resto, eta joit ez tan mordua, ontsen bertan eretako arrautzen kaja bat geizki jartzea, bota itxot eta beste bat erosten dut, baina momentu horretan dana zan como muy loco, o sea, muy loco izan zan. Eta izan zan niretako 3-4 hilabete izan zian hor barruan itxita bizitzen, baina izan zan niretako momentuan nun justo nire barruakin konektaune bala asko. Asko, de decir, zeo zein bia hemen, enakan lotzaik supermerkaura juteko, porque neuan hain geizki, dirubarik, neuan ondo, ja es como, hemen nao, gelitxu naiz lanbarik, gelitxu naiz zerbarik, no bixiakin bukatu neuan beha harremana oindela como 3 hilabete, neuan geizki neuan hor sartuta bitzestinuan,
Eta, de repente, es como que egun batian esan eban, nik ustot hau grabatu egin biako nebala. Simplemente biagot berba itxe batekin, porque hasi nintzen experimentatzen, bakarrik sentitzen naiz, dana, una sensación de soledad, de denboria dakat, eta nakan mobil zar bat, nik oin iPhoneak dakat, baina nik lehen nakan, pues hori, mitikos Huawei lehenguak, eta egun batian hartu neban, maixan eguala hola jaten, eta dakat akordua, pum, eman inotzen, eta nire burua izan berbetan. Bueno, equipo, de aquí adelante voy a empezar a grabar todo lo que hago en mi día. Estoy aquí comiendo hilasco, mi infusión. Hori asko urte osoan, que se puso... Gero hortik hori aurrera txo urten zan hori dana, baina sinizan como grabatzen itxen ebana basicamente, eta digotzen, que niretako hori kuarentenan sartu baino lehen hau, como hilabete batzuk lehen hau era imposible. Nik tabernetan lan itxen eban, o diskotekan goizeko zazpirak arte, eta esaten eban, yo tengo que ser entrenador. Yo tengo que ayudar a la gente a ponerse en forma. O sea, nao joan daneko amala urtian, amabi urtian entrenatzen, solo sé esto, es que no sé hacer otra cosa en mi vida. Dakit jendia motibatzen, dakit nik zaintzen, eta esaten noan, que tendría que grabar, ¿no? Hay canal de YouTube, pues es gratis, ¿por qué no? Baina, bildurra, kriston bildurra. Kriston bildurra, kritikak, bildurra, lankidiak, a ver si esango sosten. Lankidiak. Ontsen bertan bendatu, digo, ¿por qué? O sea, eneban grabatzen eban historia bat, eta juten nintzen lanera, eta bakit jarritzen ustela, da neuen como en plan así, eta batek eraten ostan, ya he visto tu historia hablando, eta ni, sí, es para hacer un poco el tonto, Y neban, baina, ya cuarentenan izan zan quité el miedo a todo. Fue como, venga, a tomar por culo. Eta ditxen neban, hasi nintzen dana grabatzen tu, youtuberako, eta sin editar nada, O sea, nik gainera no editaba, ematen otan pum, eta, esan neban, gainera flexiñuekin hasi nintzen, eta hartu neban como un reto personal, esan neban, ¿cómo puedo matar el tiempo? Retua jartzen, nire buruakin. Lehenengo gunean itxuan egun flexiño, gero 200, eta bukati nuevan kuarentenia dakatako ordua 1000 flexiño etxan. Ordu beteko tandak. Porque esaten noan, entrenatzen hau bitxartian, nago nire buruakin konektauta, sabes? Azpiatu fitness dan gaur eguneko markia, asesorizen eta jendia lagundu izatez sortu zan, nik ustot olako bihar batetik de nine guala situazio oso komplikauan, eta bertan egoera horrek bultzau zeban gero beste dana, pixkat izaten. Hain geizkin eguan ez, ni konturatu nahi ditzan bebai, geizkin eguanian niri humoriak, zaten hau, ni geizkin eguanian askotan tontua nahi ditzen dut, igual payaso bat ibe pasatzakako eso parezidua, no? Igual persona geizki daut, igual daut triste nik askotan humoriak laguntzen dozta asko de, ni neguan geizki, nik ezin neban aceptau realidade hori, nik ezin duen neban aceptau dakatela 200 euro ia pasatzeko, ez dakitxetela noiz urten biagazen, eta dakatela espinaka kongelauak eta bi arrautza afaltzeko, eta jazta. Orduan, niretako zan, pues me lo voy a tomar a chiste, ulertoso. Bueno, aquí estoy, hoy las corto ochoa, no sé qué. De repente horrek aukizaban como un flow, una energía que esan seitzen eban, da zela esaten eban, nik uste dut gauzak. Ulertoso ez da seitzen eban, porque neban ez zebe itzen. Da pertsona bat, bai, da hotxen tortilla bat hor, da nik uste zela esaten, zela esplikatzen eban gauzak, zela neguan jantzitza, itxen eban gauzak, ontsen bertan itzala kontura, eta hartzen eban rotula horre bat, eta hasten izan pintatzen en plan espilua, ontsen bertan iken nuke horingo, porque supuestamente ondo zeintzen, amorruan, akan barruan, hasin izan transmititzen gauzak de una manera etaratzeko kanpora, no? Eta horrekin zeban esplosiño txiki bat aukizeban sarietan, porque bidon bat hasi jaten birala itxan, kuarentenatik gero asian como pausok ematen, oin lagakutze hotxuet atzaldian urtetzen, ez, como pautau. Eta nire hasi nintzen, gauza xelebreak itxan, egon nintzen ziru hilabetian flexiñoak itxan, saitxe gero tartzen motxila bat, garrafa bat sartzen dut bizkarrian, eta juten naiz hor Donostiako 60 plazara goizan, eta balandia batean itxen dut hor flexiñoak eta grau itxan. Eta tan naturalmente, juten nintzen eta itxen eban. Eta grau itxen eban, eta igo itxen eban. Ontsa ikustu realidade eta zen eban, estaba oso loko, tío. Oso loko. Orduan, lokura horrek pixkat, nik ustot sortu nebala komunidade bat, que hasiera batian izan zen gehiago, jendia entreteni dutxen otzan, o motibo dutxen otzan, eta poliki, ni behanka junitzen lurrian jartzen, gauza junitzen solidifikatzen nik geixegi jakitzeke, gaur egunean sortu duten
relazioa kamariakin da komunidadiakin, konturatzen ari dela azkenean nire bizi estilua, eta nabiela jende asko laguntzen, beran aldaketei aitzera, eta asko izan dela, nire atzeko bizitzan, niri ze mandostan habito honak, ze mandostan niri fitnessak, no? Ez da fitnessa bakarrik entrenu fizikoa aitzeko, nik konturatu naiz, nik ez baldin banakan habito horrek, nik kuarentenan nebala superauko, enitzala urten gola, porque situazio, niri buruan lehenengo gunean entzerra guztien banean, zaneban, eta bakatzen baldin banaiz bera eta hartzen dut amabi zerbeza eta azten naiz egunero eraten, bi eskape, no? Egungo naiz 3 hilabete hola, eta urtotzen naiz zenean, bi haukot beste lan bat, baina buruak esan zuztan ez como, ez dozu kamino hori hartu behar. Orduan, konturatu naiz, bizitza, no? Segun ze kamino hartzen dozun, kamino direkzio honak hartzen baditzuzu, dala un efecto de bola de nieve, eta sortu aldozula azkenian, realidade bat dala nik enebala uste ni existitzezanik bez. Piskat hori. Zer sentitzen du gaur egungo Pauk garai arteko bideoak ikusten dituenean? Nik esango nuke lotzia. Ontzen bertan lotzia, eta esango nuke parte batetik lotzia emate osta, eta beste batetik emate osta negarguria, eta emate osta bai grazia. Porque esate dut, hostia, zelako jodiutan eguan, eta deke buena manera ikusten eban gauzak, no? Baina, enaiz, 5 urte pasaudia, bakarrik 5 urte. Porque 5 urte, eta pasaudia, bum! Baina ikustot pertsona bat, hori, amorruakin, gauzeo zeitzeko asmuakin eta lortzeko asmuakin, nik benakixen ondo zeitzen abien. Nik enakixen zezan mentore bat, enakixen zezan negozio bat itxea, enakixen zezan marka personal bat aukitzea, enakixen zebe horrena. Urtentzan zehose, situazioa itxik. Baina, esango nuke hori ikusitza, ikusten abala pertsona bat ez dagoela oso ondo. Oso ekilibrauta ez dagoela gutxenaz. Esaldi polit bat esan duzu, pertsona batek erabaki nahiz eta txikiak izan onak hartzen dituenean, bideon hartzen duenean, bizitzen duen realitate askotan, berak inspirotako baina asko zero hobea da gaur egun bezala ez. Baina, noiz egun zen transformazio hori, porque birala egin zinen, baina noiz hasten da Pau hortik bizitzen edo ja esaten, si ez dut polideportibo ere lanera joan behar, hemen dikan bizien egiteke eta honek betetzen hau, jendeari laguntzen nago, jendeak eskatzen dinere laguntza, noiz pasazinen biralizatetik, benetan materializatzera, dirua iristera eta hortik bizitzen hastera. Oso galdera hona da, ikusi, niri paso jaten kuarentenan entzerrautan honian, eta lanian eguanian, kamerero moguan ikusten eban diruak emango sostala niri posa. Nik eban dirua, esaten eban dirua baldin badakat jazta. Ze pasau zen, ni hasi nitzanean bideoak grabatzen, ikusten eban dirua zegoen. Ezeguan dirua, baina neguan oso posik. Hasi nintzen oso posik sentitzen, porque esaten eban, hostia, ez da dirua, da nau itzen zehose, jendia da nerekin posik, nau experimentatzen ilusio bat eta gogo bat jaikitzeko, oetik eta itxeko, oindala igual 10 urte aukin ebana nire aldaketea hasi nintzanean, zala como hambre de hostia, bihar beste entrenamentua, hostia, lortu biote kilo honek mobitzea. Hasi nintzen experimentatzen, hori, bideoak gustatzen gatela itzen, nakala egunian como un reto eta nakala bebai sentitzen nintzen realizau. Eta realizau sentitze horrek konturatu nintzen betetze sustala asko. Orduan, niretako dirua esan izan problema bat hasieran, porque ikasineban bizitzen como lo mínimo. O sea, es que nik esineban no podía tocar más a fondo. O sea, ni neguan nakan zapata pare bat bakarrik, esan bakarrik baldin badakat jateko, jazta. Eta alkilerra pagatzeko baldin badakat tipo honi, jazta. Gauzia izan zan hasi nintzala bideoak itzen, eta nire helburua zen, hostia, ikusten nabal, neguala guztora, neguan, sentitzen naban karinua jendean asko. Nire ikustot hori izan geixen falta nebala, porque neguan habitazio batean da, inok esustan entzuten. Sentitzen izan, como, hostia, bizitza izatez, problema badakasunean, inok ez dutxu laguntzen. Osa, nik esan dirua biadot como un apoyo, biadot jendeak entzutia, biadot sentitzia realizeuta. Zehose izatia, ni bestien dako, ulertze oso. Gauzia da, ematen hasi nitzala, ematen bideoak, porque ni grabatzen hasi nitzala, baina neban itxen, en plan de, hau grabaukot, hau pasatzeko. No. Hasi nitzan grabatzen, da ikusten noan, geixo grabau, da komentari iso geixau. Geixo grabau, geixo resibitzot. Geixo eman, jendia posizio da. Eman, eta jendia galdetzen. Eta azpi, eta hau zela preparatzen dozu. Eta zenbat janbiaot, eta zenbat hau, eta zenbat flexinio.
Eta hau golain bihau, eta azpi, kuarentena hon nago bibai, preparatu estazu rutina bat, ni dana de balde, eman. Eta poliki, kuarentenatik urtetzen hasi ginala, nik jarraitzu noman tatuajiak itxan. Eta tatuajiakin nitzen nogala, ni beti izan naiz pertsona bat jendiakin nahiko harreman erreza itxotela. Zaila izaten ni bat ematen diskutitzea. Eta dudaria guztauin jakon da, tú me tienes que entrenar. Eta ni, no, yo te voy a tatuar y tú me vas a entrenar. Eta tipua zigaten ez. Berak jasakan, nire baino 10 bat urte gehiago, eta berak sortu eta sakan, berak negozioa tatuajiekin. Eta ni berakin bero betan da, tu como has hecho, hau eta... Berak zabaldu zuztan asko bidia, bebai. Berak sinistu inzostan, nik enebana sinisten. Zuk, esan oztan, bai, nik zuri tatuatze hotxo, eta zuk neri entrenatzoztazu, da berdina. Eta nik zuk neri pagatzoztazu, eta zuk neri pagokoztazu. Lehenengo soldatia izan zan berakin, eta berak ematzoztan 20 euro eskura, beltzian, entrenamentu bat itxarren. Eta berak zegoen posik. Bukatzen ginoan ordu bete eta 20 euro. Hostia, 20 euro, tu, jazta. Ja bizitzeko lain badakat. Ulertze oso, badakat hoi askoa. Bera ondo atendi nudeneban, eta torri izan beran enkargaua. 2 kliente eukin itxuan. Eta entrenatzen eban jendia kalian. Eta ibilitzen anoetako polideportiboan da hola. Nik enakixen, zebe gehiago, enakixen ze oferta base zan, enakixen negozio bat sortzen ebielan. Dana izan zen como muy así. 2-3, gero bideuekin be, hostia, azpikusio, porque ni dana grabatzen eban. Hasi nintzen tatu ahora entrenatzen grabo itxen eban. Orduan, nik jendiak ikustu zuen, hostia, azpi, nik bene zu entrenatzea. Hasi jaten etortzen jendia, bergako pertsona bat, beste batek idazez ostala, azpi, el lunes quiero quedar contigo, eta, ogoi, konturatzen izan, hostia, hilabete honetan indot 300 euro. Hola, eta zaten naban, 300 euro, pues, niretako zan diru asko, jakin da momentu horretan, que era algo que estaba haciendo en igual a la nien izan zen. Zan, como nago entrenatzen eta nago lagunekin. Hortik izan zen, eta gauzia guntzan como poliki geixaura. Porque azkenean ni konturatu naiz, bideoak eta marka personal, zu ez baldin basa gelditzen da, guk dakaun disipliniakin, efekto bola de nieve. 2-4 kliente, de repente nakan 15 presentzial moguan. 1.000 euro. Eta ni, hostia, ze zentzu daka gero nik esan eban, ze zentzu daka presentziala eta bideoak. Nik itxen eban, como grabau ingot eta gero torri itxajata. Baina esaten eban, hostia, baina eskia daka 3.000 seguidore. Eta gero dau jentia eskatzoztala rutina bat bai. Eta hori indaen dot online. Orduan ni hasi nizan ja bueltak ematen. Eta zena, hostia, presentzialak igual denbora geixegik entzeoste, eta igual ja itxon dut bakarri rutinak eta dietak. Da horra hasi nizan ja buelta batzuk ematen. Jendia, azpi zurekin nago gelditzia eta hor hartu neban bai viralidade bat eta autoridade bat, radixorako diarrin sosten, jendia zizan ez hautzen, ni behar zinitzen ere buruan sinisten, esan nahan, hostia, ja naiz, oindale hilabete batzuk abitazioen, natien nagoen gazte bat, familia pixat burure du joaten. Ulertzen dozu zan eban, hostia, jendeak ez autu itxen dozta. Ezin leike izan hain errezan erekin gelditzea, 20 euro eman da. Ulertzen dozu, ni behorra sinitzen ja pixkat anteatzen. Gehiago sinisten, ez? Bai, gehiago sinisten, eta orduan, sinitzen hortik aurrera ja rutinak saltzen. Rutinak, nik rutinak nahi bozo. Nerekin ja gelditzu hola ezin da, porque ez da denborek. Hortik gero nik junitzen gauzak zerixua guartzen, eta esaten, hostia, honi nago rutina bat itxen, konturatzen naiz, ez da bera aldaketa bat itxen. Nun dao faiua, eta neban ikusten. Eta honek dietia daka, baina konturatzen naiz, indabela, baina gero igual idatzi hortik 3 astera, eta zemo, ez dut inezebe. Zanan, hemen zeo zepentzau biot, porque ez da rutinia saltzia, eta ez da bakarrik bideoak grabatzia. Pertsona honek bia dau beste zeoze, aldaketa bat itxeko. Hor ja zinitzen, esaten, hostia, pixka ja hartu nahan beste bizino bat, mentore batek hartu nahan irakusteko, eta hor ja zinitzen ia pixkat organizatzen ere asuntoa. Inoiz ez dut nahi izan, eta hon be hola dakat. Ez dut nahi izan, dana izatia negozio bat, eta ona, eta oso natural guztau izan jata beti jolastian ere lanakin, eta niretako itxen dutena da lana, eta lan askoako, baina ikustot como joku bat, eta gustatzen gatela relazioak sortzia eta laguntzia benetan nik lagundu aljaten pertsonei. Orduan, geixen bat esaten autori, hortik sortu leban nelan oin erabiltzuten metodologia, no? Metodologia da aldaketa bat, nitxo bat sortu neban, bebai aukeratu neban ze perfileko pertsonak lagundu aluten, porque esperientziak beman zoztan, hostia, etortze jata pertsona, baina eski ez dut enkajatzen, gaina eski neiz guztora hon berakin. Zase, holo izan bia da betik. Ulertu eta hor ikusi neban, segun ze kontenido sortzen eban, segun zela konportatzen izan, segun zela limitia jartzen, gaur eguneko
metodologisa bat sortu neban, da ikusten neban pertsona bati aldaketa hon bat itxeko, bia bela jarraipen bat, bia bela su albuan egotia, ez dela rutina bat eta alimentazio plan bat, bia bela su albuan egotia, acompañamiento, gaur egunian itxotena, no? Revisiones, jarraipen bat, metodologia, plataforma bat sortuta, hortik sortu zen, pixkat hori dan azpiatu fitness oin ezautzen dugun markia o asesorizia. No? Eta hor, zenbat urte eman zenituen hau dena sortzen? Zenbat urtez ari garitzi? Bai, hau dena izan da konturatzen baldin baza mega organikoa, porque ez dut ikusten bebai izan danik, hau izan zen, 40 izan zen como el detonante. Eta 5 urte pasau dia, ja. 5 urte baino geixau. Junta dena progresinuan, no? Instagrameko segidoriak igo india, nire komportamentua bedatu inda, nire komunikazioa aldatu inda, nik hasiera batean bideoak geixau grabatzen neban, horre haukin neban tarte bat humoria asko sartzen nebala, fitnessakin nahazten nebala, baina igartzen neban nahazketa oso raru eitzen nebala, eta gero konturatu nintzen, hostia, hau aldaketa hone, igual jendie gustatzako, baina ez da bebai, ez da bakarrik humoria eta jendia poskeo, zube konturatu bidaza, dana batera zindala ulertzen dozu. Zukin aldozu marabalak, pero hasi nintzen ja pixkat profesionalizatzen, o izaten pixkat ni gehiago nintzana personaje horretatik urten da. Porque bai konturatu nintzen denboriakin, hasiera batean nik uste nabala, jendia gehiago ezautu behar sostanez, cuanto más ruido, más locura, gehiago gustatzen zen, gero konturatu nintzen bai horrek esostara eru baten a un camino de nik estar en calma, nik izatean initzana, porque personaje horren atzian nik gaztiagoa izan arren ni beti izan eiz pertsona bat oso kuadrikulagoa, habitonekua, enaiz zaratia eta aratzekua, bideuetan bai, orduan, hasi nintzen konportatzen, eta horra itxik on gaur egune bat importantzia ondo izan, ni nahi izana kamaran, eta pertsona nahi izana nahiz berdina. Berdina, porque hasi nintzen sentitzen nahiko kulpable, incluso haukik neban hor terapia ineban urte bete, 5 urte, basikamente, baina tartien ondia batxe asko, oinezatozu 5 urte eta hola, eta oin esplikau aldot como oso lineal, baina ondia gora bera asko, rekaida asko, konturatzia gauza askona separtzen dan eta oin ikusten dozu, baina esango nuke bai bidia zizala 15 urtekin. Porque ni 15 urtekin ere aldaketia ineban, eta ni buru belarri sartu nintzen fitnessakin da nik enamorau nintzen. Enamorau nintzen al máximo. Nik nire gurasokin birzinetan azkonan, eta Lizarra dago 20 kilometrora, Amarra 20 kilometrora, ni batxierretik etorri, eta nire amak esosten eru baten gimnasiora. Gimnasioa guten nago zuzegi. Ni bakaten nintzen atzaldeko 5 egunero autostopian 20 kilometro, eta batzutan ditzen naban 5 kilometro autostop, gelditzu, beste 5 kilometro autostop, osea, hola 16 urtekin autostopian, egunero, junda etorri. Osea, nakan gogua esaten naban, berdin dozta, baina junin bianaiz. Eta enten hau deurixa, eta jeu, etxera, eta gero ikasketak, nakan hain beste goze forman jartzeko eta fuerte oteko, nakan minakin barruan de los complejos que tenía, que hacía cualquier cosa, incluso etxian entrenatzen neban batzutan, eta dominada en barra baten dako, enakan diruik, eta nire etxian, etxe haundixa zan de estos kaserios, biga basakaun, eta gunitzen garajera egun batian, eta ni banak izan, que era imposible, eso, baina, hartu nitsuan biltza, jarri nitsuan, eta palo bat jarri neban egurrezkua, eta esan neban, hor dominadak ingot, eta nik esan no se puede, baina nahi neban autocreerme que tengo una barra de dominadas, eta igo nintzen da barria purtu ineban, bueno, barria, jarri neban eskobian palua. Ulertu oso? Orduan, nik esango nuke igual 5 urte izan da, como para poliki sariekin, porque izan dia azkenean fase diferentiak. Lehenengo bildurra, zan ere fizikoa mejoratzia. Behin ere fizikoa asko mejoraune banean, urrengo pasua zan, kamara barri berba itxea. Eta ni kamari berba itxeko, nintzen 17 urtekin YouTubeko kanal bazabaldu neban, 17ekin, nebanean universidadea ikasten, eta igotzen nituen bideoak, baina nire hotza eta latzeke. Egin neban como un intento, gero lagain neban. Eta ja detonantia izan zen 40. Orduan nik uste bizkat izan da prozesu bat de lehenengo nik ikasi, nik sanau, nik sortu nire produktu honina izena, eta gero beste eman. Ondo. Esan dugu, azten zara, lortzen duzu lehenengo joku bat zena, gustoko zaizuna, azten duzu fama, ondo ikusia zaude, jendeak asko eskertzen dizu ematen dizun guztia, dena ondo doa, diruz ere bai, iritsi zara jende askorentzako pentsia zina dena ez, ian igual zegit, behin zentzen 20.000 euro irabaztera, dena duzu, dirua duzu, jendeak ondo ikusia
zu gustatzen zuen lan horretan, betea sentitzen zara zu izaten, ez? Eta zer ematen zaitu hor beste pausu bat eman nahi izatera eta hor jadosekin adibidez sartzea? Zer bultzatu zituen hortara? Nik uste dut konturatu naizena da danok pekatzen dugula askotan eguakin, eta danok pekatzen dugula. Nik adibidez, hasiera batian hor, nire aldaketien baino lehen hau, ze pekatzen eban asko, perezia. Osa, dare como 7 pecados capitales, pereza, soberbia, avaricia. Nik hor pekatzen eban asko perezia. Pereziak me podia aldaketa fisiko bat itxeko. Jende askok perezia le puede. Nik ere dut alten kliente asko keren la pekadura es la pereza. Dare, silloian eta kostatzeko asko. Nik horien nakan, orduan, behin zu soia zenian bebai gauzak lortzen da helburuak lortzen, kuida duki da. Porque askotan uste dugu bebai dala perezia bakarrik, eres un perezoso, eres un vago. Ez, dago hartuta como exitua, motivación, conseguir, más. Hor dago problema handi bat, nik esperimentu neban, porque ni gainera diru oso gutxikin, eta incluso aukiarren bizitzeko ondo, nik dakat nire komplejoak askotan diruakin. Eta nik esken nahi super simplea, dakat aukian litxuan eban 20 zapatia, eta dakat beti berdina. No es que sea tacaño, ni rakano, gaztau bidan nian gaztau itxo eta eman itxo, baina nire buruan egon da aldaketa undixa hain denbora gutxixan, ni bizi naizela, basikamente, aukiko neban egun monizan moguan 40 orduan. Sartzen dana be, bai guztot hor, baina ez dut, enaiz aldatu geixegi. Baina gisa da fase bat hor aukine bala, dirua sartzen hasi zanean, pues aldaketak hasi nintzen itxoen, jendia posik neuan, azkenian ez inevitable. No? Lana ondo itxen badozu, jendiei laguntzen badozu, niretako da pasio bat, niretako aldaketa bat itxia pertsona bati da una pasión. Nik esango nuke, bazuk itxen duzu moguan, no? Da guretako ez, zela esan, da gure, nos nace como de dentro eritxea, no? Da como, nik uste danok etorri gazena ona zeozetarako, igual hemen kamarak daren moguan grabatzen eta dako da eren pasinua, niretako dik badakit perfectamente, nire, ez badozte pagatzen be, nik jarraitzuko nebala jendia motibatzen eta hori, niri menaze, ulertu oso. Gauzia da, asinitzanian ikusten diru kantidade haundixak, hankak hasi jaten igotzen. Zein da ikusi duzun diru kantidade haundien, hilabete ameia? Niko nik usten dut nire diru kantidadia, geixa uinalko nebala, nik ustot, eta igual baten dako ez da hainbeste, nik niretako asko da, niretako desente izan da, 25.000 euro. Hilabetean. Hilabetean, hilabetero. Hilabetero 25.000 euro, baina jakinda naizela pertsona, netorrela 900 euro itaratetik, niretako zan diru asko. Diru asko, eta ikusten naban unas cantidades muy grandes. Orduan, diru kantidade horrek nire insosten hankak hasi igotzen. Empecé a pecar, esan dugu batzuk pekan de pereza, hor sartu gaten una avaricia que nik no había experimentado en la vida. Una avaricia de quiero más. Quiero más, 25 es poco, quiero 30, quiero 40, quiero 50, quiero más clientes, quiero esto, quiero mejores, quiero más likes, quiero más seguidores, quiero más visitas, quiero ser más el puto amo. El ego me estaba tocando la puerta. Orduan, ja segon zan hor temporada batian oso topian, eta berak bideuetan ikusten da, no? Itxen dau bideo batzuk toka unos puntos de dolor, eta berba itxen dau a un publiko, que berak berba itxen dauen publikua da ni oso identifikauta sentu nintzen, ¿no? Porque berak esate esan, erabiltzen zituen bideo batzuk, ¿qué es eso de tener un M2? Es una mierda, si no tienes un Lambo no eres nadie. Hostia, yo me acabo de comprar un M2, tío. No pensaba que iba a tener un M2. O, ¿qué es eso de 10.000 euros? Si eso no es nada. Aquí si no ganas 100.000 eres una mierda. Tipo, hasi zen nire egua ikutzen, ulertzen dozu, beran bideuakin, ikutu insostan asko, hasian ikutzen, por gainera urte zezostan, orduan zuk, te va tocando, y te dejas llevar. Eta orduan, esan notan, hostia, eso ya daka. Ze itxen dut. Azteza konparatzen beste batzukin. 25.000, eta beste 50.000. Hostia, nik zoze geizkin hau itxen. Muy loco. O sea, es muy loco.
Orduan, bera idazinotzen, da bera mentorixekin hasi nintzen, da berak daka beran erakusteko modua, eta berak esan zuzten nik zen oan geizki ditzen, da hau inbiauzu, eta bestia, da no seke, no sekuantos, da hasi nintzen diru asko jarri neban maizan gainean inbertsinuakin, inbertsio desente inditxut, mentorietan, bera izan zen beste bat, baina beste bat aukineban aurretik asko lagundu zoztan, asko, de una manera mucho más humana, más sencilla, sobre todo, más que, jendea zela eruan, zela sortzen dut hau. Ja duzek, enreda guintzostan. Enreda guintzostan, beran konteniduakin, me dejé llevar. Eta hor hartu noan, kriston hostizia. Kristona, osea, basikamente oindala urte eta gutxi, nik ineban, la urtian lortu neban dana, de repente, 2 hilabetetan, itxi neban, osea, komunidadea nakan, Euskal Herrian hasi nintzen hartzen, baina separatzako azpiri, zaitxik ez ditxo gauza honek, hasi nintzen dana marka personala apurtzen, bera itxik, esatezuztan gauzak, me dejé llevar, kulpian eria. Bera itxik konfiatzearen. Responsabilitatea. Hori da, nire responsabilidade esan hona izan, eta enikenak isen bebai, ambizio hori, avarizio hori zesan, eta esperimento honeban. Eta batxe handi horrek, eman zuztan kriston ikasketia, gaur egunean, enoiz ez dut pentsatzen hola, eta nao beste modu batian enfokatzen, eta enao diruakin ez dakat, enao esebe bilatzen, lehen igual neua muan. Bueno, esperientzia hori pasatzeak ere, balitzen dizu, batzuk gehiago ezagutzeko, porque esatek genuen kanpotik apixet, hostia, azpizatetik guztien ari da, igual pixkat jadozen eragin horregatikan, eta bar. Zer ikasi duzu batez ere, esperientzia horretatik, zer atera duzu positiboa? Gauza asko, no? Niko esango nuke felizidadia ez da hola gauzak akumulatziakin, hori lehenengo gauzia. Kriston kotxi aukitziak erdotxula felizidadia ematen, nik uste naban kotxe bat aukitzearen kristona ontsa bertan garajian daka sartu da ez dut izarabiltzen. Gauza asko, zu sentitzia bestia baino gehiago ez dala realidadia, ekilibrixo bat bilatzen. Nik konturatu naiz ekilibrixo bat, no? Gaina hori ustot Aristotelesek ez zabala. Felizidadia o bizitza dala ekilibrixo bat bilatzia. Nik ikasi dut egunero dakaula denboria, dakaula energizia, eta intenta hobia doula arrautzak jartzia modu batian onde dana daola ekilibrauta. Ni adibidez hasi nintzen balantzia asko botatzen dana, negoziora, dana familia, dana rekonizimentua, dana klientiak, dana dirua, gauza asko hasi nintzen hasten, eta horretako gauza bat hasi nintzala hasten, izan zen nire egoera fizikoa. Inoiz nintzen deskuidau, baina hainbeste lanak, hainbeste besti eman, de repente 3 hastian o 4 hastian hartu nitxuan 10 kilo. Jaten hasi nintzen, ansiadiakin jaten eban, inoiz enaban aukitzen atrakones da ansiedad eta nakitzen zaitxik. Artzen eban igual, jaiki eta makardoiak eta tragatzen eta gaietak eta ez dakize, eta esaten eban, inoiz ez doit nau. Nakan fokua jarritxa bakarrik hor, eta sinitzen hasten nire fizikoa. Eta gainera, sinitzen desalineatzen nire nik pentatzen abenak. Nik uste hori jadosek esaten dago, eta horrekin oso ados, zuk pentatzen dozuna, esaten dozuna eta itxen dozuna, piensas, haces y dices egon bia da lineauta. Bakea sentitzeko. Bakia eta hori da, zuke sentitzeko una culpabilidad. Ez? Orduan ni hor egon nintzen fase batian... Ez izaten ari? No, porque neuan esaten, zaindun biasa ezin zazutaz olbideu eta ni neuan gero justo gaieta jaten. Orduan, ikasi duten gauzaik ahondizena izan da, ekilibrixo bat bilatzia, ez tala lana bakarrik, familixe eman biajako berana, gurasuekin ondo egon biasa, nahiakin ondo egon biasa, auki bihazu denboria bai zuretako, egon bihaz denboria bai hartu bihaz da sebe zitxeko bai, nik ustot pixkat hori balantza bat aukitzia danana, eta oso zaila dala. Eta ez dala balantza batin, da jazta dala nik ustot konturatu ez eguneroko lana. Egunero jaikitzen zanean dakazula lan hori. Lan hori biharra, eta askotan jendeak ez da bela ulertzen. Nik ustot jendeak uste dau betik dala aldaketa fiziko batekin berdina. Aldaketia fizikoa ez da lortzia. Dana da oso volatila. Dana bizitza honetan, daka... Zen, helburu hori lortzen duzuna aldaketa fisiko ere bai, burua hasiko zizu pentsatzen, orain zer falta zaite, eta orain hori lortzen duzunean beste eta konstantemente jakitea, zure egoarekin jokatzen eta superatzen. Orduan dakazu pelotak dara energizia eta egon biasa egunero atenditzen dana egoteko nik ustot lo más ekilibrau posible. Haukin eban fase horretan, egon nintzen oso diru, oin baino diru gehiago irabazten, seguramente, baina eneban bape posik. Eneban posik, eneban ikusten eban numeruak, eneban ikusten klientiak, ikusten nitzuan numeruak. Gaur egunean ikusten dut,
pertsona bat ikusten dut bia laguntza, ikusten dut atentzio bat. Eta eskertza, jasotzen duzuen eskertza hori, ez? Hori da. Kritika asko jaso zenituen, sare sozialetan, asko, hater asko esango dugu. Nola kudeatzen du batek, joder, beraren gantikan publikoki jendea kritikatu izatea haterra, nola kudeatu duzu hori, zer pentsatzen duzu haterren inguruan? Bai, nik haterra aukidot, inoiz ez dut auki haterik, oso gutxi aukidot, suertia aukidot entre comillas, nik uste dut ez dakiz zaitxe, baina jendia nerekin ondo eruatia nahiko erreza izaten da. Dakat facilidade hori, nik uste dut betitxik, jendiakin konektatzeko lagunak itxeko, harremanak itxeko dakat oso facilidade. Oso gutxitan jendia nerekin como que solapa huitzen dela, betik dakat como oso erreztasuna jendiakin ondo eruateko, baina komportamentu raro horrek eroan sustan hori. Resibitzera, zuk azkenean nik uste dut, zuk botatzen badozu amorrua, bueltan etorreko jartzen amorrua. Zuk boltatzen badozu laguntza, itxen dozu dana bihotzakin, baina nik uste dut etortze gatzula bueltia. Orduan, eneguan preparauta eta zigaten hate mordua etortzen, gainera oso toksikoa, porque nik berba itxen aban gauza batzunak nik ben enebana nahi izatez berba itxe horrena. Zala, dirua, kotxia, dana, enebana hori, porque eske esate hotxut, dau jendia gustatzen dakola helburuak itxea eta negozio etxea dirua itxe, baina eske nik ez nago pentsatzen diruakin. Osea, niretako da, nire negozioa por así decirlo, logikamente, zu kompromiso bat bia dut, jendiak inbertitzen da benean ez da nire gan dirua jartzen beran burua gan, ni konturatzen naiz. Zu jartzen zu dirua zure aldaketi etxeko, diruik ez bat zu jartzen ez duzu aldatuko. Egongo da goiz bat peresiak ingo txula, baina zu buruan jarri bozu hor dirua, ez da, hostia, ez dirua jarri dut. Orduan, ez da gizan ezaten nuen. Bai, ez dela zuretzako orain garantzitsuna negozioa diruagatikan, baizik eta nik uste esaten nahi zeinela zela laguntzegatik berei, ez? Eta berei konpromiso hori hartzen dutenean zu horregotea laguntzeko prest, zegatik zu nahi duzu aldaketa hori, da nik hemen emango ezkizut herramientak, zu nola egiteko. Hori da. Heita geizkieroan eban. Izatez geizkieroan eban, eta nik ustot... Ez dago prestatuak, ez? Nik ustot garezela prestauta eta jendiak esaten dago komoke hori oitxutxe zala, baina nik ustot danok bizigazela. Nik uste danok bia doula, bebai, de alguna manera, dana itxen du, gazela animale sozialak, no? Eta beste maitasuna sortzeko, baloratuak izateko gure burua eta besteen gandik, ni bentsatu hori pentsatzen du. Hori da. Orduan nik eruan eban, esaten eban ondo eruaten hau, baina eban ondo eruaten, eta nik uste heitak asko baldin badakazu gutxenez, niri sorte sostana da fokua galdu itxen eban. Osa, ja ez como que nire proposituak... Run horri, egon beharren pentsatzen kliente honi ezakit zer lan, emango diot alimentazio bat, o mejoratuko naiz ni gehiago ikasiko dut oloak esean, run horri, hau esan didate o bestea esan didate, ez? Bai, hori pasen. Nik uste hori gainera, igual landu inalko da, baina betik egongo da. Bost gauza ondezat oskue, baina bat txarra eta azkenian aste gatzu beste bost gauzonak. Txarrak nik uste indarra asko hartzen dabela gure buruangan. Eta nik sentidu neban, enoiala bide honetik. Esan neban, hau ez da nire bidea dakat heita, enau gustora, eta horre haukin neban aldaketa handi bat, eta kendu ineban. Askotan esaten da, marka bat azteko, heita behar dela, edo heita dela publizitate honena, hori horrela da? Ba, nik hori askotan entzun dut, eta zurekin be hori askotan berba dut. Eta nik esango nuke ezetz, hori ez dala egisa. Ez dala egisa. Egisa da mundu guztia ezin gatzula guztau, Baina egia da zuk esan zuen, bost komentarioan baldin baitugu eta patxarra, jendeak hori bat hori o gehiago atentzio gehiago Atentzio emate jau bai txarra da nahi, nik uste hori hola dala. Baina enuke esango heita bia dozula nik ez dagat isa heitik, eta ez dut uste. Egisa da, gaur egunian nahi bozu polarizatzen baldin basa, no? Azkenean heita sortzia zeda polarizatzia. Estremo batera jutia, eta estremo batera juten baldin basa, aukiko dozu komentarixo negatibo asko kontrandarenak, eta horrek lagunduko txu bisibilidade gehiago ematen. Baina nik ustot negozio bat ez dela bakarrik bisibilidadea aukitzea. Logikamente zu izan auki biagozu baloria pertsona bat izose resolbitzeko moduan, eta ez baldin badakazu bisibilidadeik, pues te quedas en el olvido. Nik ustot garrantzi gehiago ematen dutala jendiak bisibilidadei eta azten dala negozio batean dala importantiena. Dala zerbitzu hon bat ematia eta laguntza hon bat ematia. Eta zerbitzu hon bat eta laguntza hon bat ematiak ez dago esaten nahi heita bia dozula. Eta azteko be, ez dozu biara inbeste bizitza. Nik esango nuke. Jendia dago zoratuta de milioi bat segidore, 2000, ez dozu bihar segidoriak, hori da burua. Da burua da como un ego, uste dozula segidoreak.
Biauzu bizibilitate punto bat, baina ez dakazu heita sortu biharrek bizibilitate hori lortzeko. Niko konturatu nahi zen da. Gaur egun mundu esan dugu polarizazio mediatikoetatik kanpo gazoela, ez? Hainbeste hate, nola ikusten duzu kanpotika mundu hori? Benetan erreala da, jadoz horrelakoa da, personaje bat egiten du, nahita polarizatzen du denak berak kontrolpean du, nahita egingo dut heita sortzeko eta horrela ni visualizazio gehiago dukitzeko. Nola ikusten duzu kanpotika mundu hori, mundu mediatiko hori? Mundu hori nik ikustot oso toksikoan ere ustez. Nik ikusten dut azkenian nik ustot danok dakaula gure biharra, kasetu biharra, eta pertsona batzuk, nik ustot, danok dakau historia bat, danok dakau pasaua, eta nik ustot danok dakaula bihotzean zuluak, sabes? Eta biadu zulo horrek betetzia de alguna manera, sabes? Nik itxen duten dana be, nik badakit, barrura ondo behiratuta, dala zulo batzuk nik tapatzeko. Ez da nik hau itxen dut, porque, Paulo zelako majua dan. No, nik dakat zulo batzuk tapau biharra, eta nik badakit, nik ematen duten dana, bueltan datorrela, eta nik igual dakaten zuluak, familian inguruan, o nik bizi dituten esperientzia, biagotela bebai sentitzia como una realización, biagotela nik amoria sentitzia, eta nik basikamente horre txikitxon, nik ez baldin manakan necesidade, seguramente nebala ingo. Nik ustot mundu guztiak beran buruakin pentatzen da bela, lehenengo gozia. Baina ikusten dutena da, jente asko dakala zulo batzuk diala oso zulo toksikoak, eta zulo batzuk diala dirua, kotxiakin, brilluakin bete bidabenak. Orduan, zulo hori dakanak brilluakin bete bidabenak, igual autoestima faltia dakalako, eta uste da belako kotxe, lau kotxe aukitzearen sentitzen daben, ez dakit, nik ikustot pixkat, inbia da bela trajimeaina batzuk, nere ustez ez darela moralakin eta empatizjakin batera. Eta galtzen dutela bere barne lasaitasuna, ez, eskotan. Ez duzuna zulona, ados nago, azkenean gure buruak zer jartzen du helburu bezala, ez? Falta zaiguna, ez? Zuloa. Duzun hori ez duzu bilatzen, eta hori lortze bilatzen mazabiltza da, beste falta bat baduzulako. Zein da Pauren proposito bizitza honetan, non ikusten da Pau hemendik 10 urtera, zer egiten, nola, zer motibatzen ditu bizitza? Bai, nik mundu guztian moguan dakagot 1020 problema, hori azteko, nik ez dakat bizitza ideal bat, jende asko guztau bai entzun itxotalako, zuzelak ondo biziza. Ni ondo bizineiz eta posik nao, baina posik nao narren dakat problema asko, mundu guztian moduan. Orduan, niretako enao pentsatzen hemendik 10 urtera nune ongo naizen, kamino bat zabaldu dut, eta dakat klaru inoiz baino hobeto zen eduten, eta badakit ez dut nahi aldaketa gehiago itxia. Simplemente oina bilen eitzen mantenitzia egunero, niretako ja reto hondi bada. Ez da, hau inbiagota beste bat, oindakaten hau mantenitzia arrisakin dakat helburu batzuk, arrisakin nahiko punta nabil, eta nahi hori mantenitzia, eta ez dakat zebe gehiago behar, inbiagot hori mantenidu, eta hori mantenitzia ja lan asko da. Nahi arrisakin legago bat lagatzia, nire helburua pixka da harri jasotzaileen hemendik urte batzutan nire izena bertan egotia, igual Goenatxo, o Jose Ramon, o Irigoyen daren moguan, zaitxik ez nire izena horre egotia hemendik urte batzutara, eta azpiazu beke zuene. Horrek ematen duztan eri, zeo zein dotela gure kultura mailan bebai. Ez da bakarrik nik hau jasotelako, sino nik ustot harrisak guretako kultura mailan eta bidabela segida bat. Eta aurretik egon dian moguan beste harri jasotzaile batzuk, nire izena bertan egotia, eta asko motibatzen doztana izan da bai, eta hau urten da nik ustot zeo zen nahiko organikoa, nik harrisai, indirektamente ematen dau, jendiei entzun da pasatzen da biena, beste indar mota bat eman jatela, indotela pixkat harrisa nik ustot rejuvenezidu moduan, nahizelako lehenengo harri jasotzaia tatuajia dakana, lehenengo harri jasotzaia fitnessetik datorrena, horrek nire ematen dozta motivazio bat, ez daula dirua, ez da dirua, nire tako dala reto bat moduan, esatia, alterofilia o crossfita bat moduan, zaitxik harrisa ez da egon biarror. Da zoze kulturala, nik uste dut hori datorrela odeletik. Orduan, hori itxia da denbora asko eta bakit hor fokua eta energisa asko jungo jatela. Gero beste fokua dago, gurasokin ondo eruetia, harremanak zaintziakin, eta gero negozio aldetik ez dakat asmoik enaiz enpresarixo bat, konturatu naiz, eta enaiz izango. Bai naiz autonomua eta parte de empresario, baina nire izatia ez da enpresarixua, de empleauak sartu egiko itxut, sortukot kriston markia, zehozen mundiala, enaiz olakua. Porque gustatzen gata egotia konektautan ere jendiakin,
eta gustatzen jata joku moduan hartzia. Eta ja azten naizinean nire ikuspuntu, igual da nire mentalidad gero denboriakin aldatu inaldala. Esto nahi umia izatia lagatziai. Ulertu oso, osea, niretako gustora naho mugan, bizikletia hartu eta bideoak grabatziakin, eta nik gustot ja beste paso bat eman behar bazan aspektu horretan, ez tala nire izatia ez doiala horrekin. Harri ipatu duzu eta kultura ere bai, nik uste, esan duzu, pixar nahiko nuke harri jasotzen munduan historia horretan sartu ez, nizetarekin eta batera. Nik uste kultura lotuta estereotipo batzuk hautsi dituzula, ez? Tatuajea eta euskal tradizioa beti zen dela oso tradizionala harria. Goazen sartzea pixkat, harri bat aurrean duzunean, eta kompetizio garrantzitsu baten ezin duzunean gehiago, zuk hainbeste oztopo gainiz duzula, zein izaten da zure dialogo mentala? Zer esaten zara maksimo hori ateratzeko, uniko hori ustuta geratzeko plazan? Bai, galdera ona da, eta ez da erresa. Arrixa da kirol bat kanpotik igual ez dago ematen, baina da oso gogorra. Gainera da oso explosiboa, da como zerotik eunera pasatzen ga en cuestión de minutos. Eta bertan experimentatzen den sensazioa da oso agonikoa, mucha agonia. Ez dut inoiz sufridu hainbeste arrixakin. Etortze jata niri bizitzan naukioten arazuak aurrera eruatiak nik ustot asko laguntze ostala. Askotan etortze jata kuarentenako asuntua, esatot ostia, ikusi ze lortu osun, sabes? Ikusi, askotan igual uste dugu, o ni entzun dana igual, ez? Gehiago entrenatzearen ez tozu txapelketa bat irabaziko, baina igual ez da, niri bai laguntzen dozta, ondo entrenauta egotiak, konfiantza punto maila hundio bat lortziakin, nire buruakin. Eta bestia ikusti aurrean, eta esatia ni nahi zure baino gutxiago. Zukin bauzu, nik behin got, ulertu oso. Eta esaten, nik 14 urtekin hasi nintzen, eta enez gelditxu. Orduan, egunian dakat kapasidadia 30 historia grabatzeko, zaitxik ez dakat kapasidadia harri honekin, aunque me tenga que quedar tirau aquí, me tenga que llevar al hospital. Orduan da una sensación de que digo, me da igual, hasta que me caiga. Hasta que me caiga, hasta que me caiga, hasta que me caiga. Y sigue, y sigue. Eta itxot jarraitxu, egunen baten, bai aukidot txapelketan batian, que buruak esan dozta gaur ezin dozu. Eta nik ustot hori pasau itxon dela, baina normalian da en plan amorrua, bai asko itxon dut, como que no me quiero defraudar, mugan, esatot, oin faiatzen oso zure konfiantzia bajatu ingo da, orduan segi, heldu. Da hori, da una manera, jendiai ez do nahi faiatzia, eta gero ni benaiz pertsona bat nerviosua oso, eta plazan hasi itxen izena. Nik ustot, beste kirol bat itxen baneban, seguramente, frontoian palan o pelotan jolasten baneban, nik ustot, nik dakaten presinuak ez ostala lagunduko. Porque da nik ustot, pelotiakin dalako zeose teknikoa, baina rixakin da sufrimiento. Da es como nerviso horrek nik gainera urre galdetu notan. Zuk potro plazan zenian eta risa jarro bezuenean nervisoak da bajatu ditzu eta nik ez dut gorputza sentitzen. Jendiakin, gomian barruan. Eta esan notan, ostia, niri berdina pasatzen zat askotan. Ez dut sentitzen. Adrenalina horrekin. Burbu jartzen zabe eta... Bai, jendia diarka kamarak dakazu, niri kamarek asitzen dozte asko bai. Kamareak bat, askotan ni erdotenian entrenatzeko goi kamaria pizten dut. Eta kamariak ematen dozte indarra. Baita adrenalina hori ez, eta plaza eta soinua eta ustutze hori ez. Eta gainera horrek ematen dizu satisfazioa, ostaz, ustu naiz, eta esan duzuna, ez dago mugarik. Zuk zure buruari gain hartzen duzun bakoitzean, zu ondo sentitzen zara, eta gero eta... Ze aholku emango zenioke? Gaur hemen gure entrevistago ikustenen kirolari bati, dakiena nik ez dut gogortasun hori edo erortzen naiz. Gogor jartzen denen asuntoa, erori egiten naiz. Galdera... Hau entenatu daiteke. Entenatu daiteke, bai. Nik usto baiet. A ber, nik terapia ineban, bai. Eta honitzen urte bete, eta nik psikologo bat dakat asko maitxuten eta asko lagundostan, eta nik behori galdetu inotzen. Berak niri erakutsi zoztan,
pertsona batzuk dakela eta beste batzuk ez dakela. Landu inaldala, baina batzuk dakela habilidade bat, beste batzuk ez dakela. Batzuk situazio gogor batian indarra etaratzen dabe eta beste batzuk jauzitzen diala. Berak niri esan zuztan aspektu horretan, nik dakatela don bat moduan, en plan arrixakin, o situazio gogorretan, dakatela kapasidadia, kuarentenari neban moduan, como un ave fénix de sacar las alas. Beste problema mordua dakat. Baina ez dakit ze esango notzan. Izatez ez dakatola holkuikolako pertsona bati, porque ez dakit oso ondo ze sensazio dan jutiana eta esatia nik ezin dut. Ez dut geixegi esperimentau. Orduan ez dakit ze esango notzan. Bale, Pau, nire partetikan hauxe izan da. Ez dakit zerbait gehiago gaineratu duzun, nahi duzun. Gustora geratu zen zure bai. Ni oso gustora honaiz. Nire bai. Gustot bebai kriston lan haitzen zalezela. Eskerrik asko. Eta sentidu naizela como oso komodo, oso entzunda. Eta gustot que hablo demasiado. Ez. Eta nik gainera nahi nuen, Paulen esango dugu kameretik atzerako Pau ezagutu ni uste asko ireki zerela eta hori asko eskertzen dizut, jendeak ere eskatzuko zaitu. Eta hor zaudetenak begira zaudetenok ere bai, ikusten baduzu, hau elkarrizketa honek beste jende batzuri laguntzea duela, elkar banatu edo komentarioetan jarri, hori guri laguntzen digulako horrelako elkarrizketa gehiago egiten jarraitzeko, aukera eman alitzuteko jende gehiago ezagutzeko. Bai. Arain, eskatuko dizut nik, hemen denokin batera, zure firmatxoa egitea, bai? Hemen. Eta bentsi, segi pelotan txokoa, gero eta pelota gehiago ditu, eta zurea ere hemen jartzeko. Eskerrik asko, Asier. Zuri Pau dena. Inbiako zu hemen dik ingo kriston porreti, hemen dik denbora batera. Oso ondo, Pau. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko. Eta hausi izan da dena gaurkoz, espero zuen gustoko izatea, entezen da bezala ikusten duzuen norbaiti laguntza dura, elkar banatu saretan, komentatu, eta guk hementxe jarrituko lanean. Ondo segi? Agur, gero arte.